denei. Ez dizuigu deus berririk eranen, Frantziako historia beratsa dela aipatzen badizuigu. Egia da ezin ukatu baita historia horren liburuan, hori asko falta dira, eta hauek dira Korsikari dakozkion horiak. Korsikak 10.000 urteko historia du, beti libre izan da, frantsesak etorri ziren arte. Ile de Beauté, edertasunaren uartea deitzen diote, Jesu Kristoren aitzineko 250 garren urtean, Korsika herri aberatsa eta askea zen, eta erromatarrek konkiskatzeko 250 urte behar izan zituzten. Horrela pasatu ziren 1000 urte, etengabeko borrokan, eta azkenik Korsikak independentzia bereskuratu zuen 1725-an, 1755-an, 1784-an. Pasquale Pauli, lehendakariaren bultzadaz, Korsikak bere indarra atseman zuen berriz eta 1770an txampona egin zuten. 1779an, 1779an frantsesek Korsika konkistatu zuten, Sus eta odolez, eta orduz geroztik Frantziak politika kolonialaren menpe eduki du. 1818 urtean, Frantziak Korsikaren ekonomia guztiz suntsitzea deliberatu zuen, independentziarako bidea ezinezkoa izan zedin. 100 urtez, aduanetako sistema berezia ezagri zuten, uhartetik ateratzen ziren produktuen prezioa 3 aldiz igoaraziz. Denbora berean, Korsikako portuak itxi zituzten merkataritza itotzeko. Horrela, Korsikako ekonomia guztiz berdindu zuten. Honek miseria handia ekarri zuen eta Korsikar askok emigratzeari ekin behar izan zioten. Orduz geroztik frantses gobernu guztiak Korsikaz futitu dira. 1912 arte, Frantziak ez ditu lege ukatzaile horiek kendu. 1914tik aintzina, Korsikarrek autonomia eta garapen ekonomikoa eskatzen dute, baina alferrik. Frantziak beti bezala jarraitu duelako. 1975an, frantsesek mespretsua ikusirik, Korsikarrak altzatu ziren. Frantziak etengabe gisa, eliteen turismoa proposatu zuen. Gaur egun, Korsikako soldatak Europako txikienetakoak dira eta prezioak handienetakoak. Korsikak Frantziaren esklabo segitzen du, honek izen bakarra du, injustizia. All'alba un'uscente dai suoi stregato, senza una folla, nessuna difesa, l'odore sprizzato ed un po' lontano si sente l'offesa. C'è tanti feriti e tanti giuliati che l'uomo usano si sono pisati, diritti l'uomi al caderno lampati, uomini di gran parole sono stati imprigionati. Soffia in un mondo quanto di ingiustizia, il cuore suero si spaventa piano piano in quale nazione schiaccia la democrazia che invidia il diritto all'essere umano. Stati argauti i nostri malfatti, i nostri assassini, sembrano sfilati, troverete sempre di mezzo un'ermata, un pugno pisato per scavalcare la strada.
titolo seguivo in libertà, più cresce l'aggressione, più lotta, più forza, un si su una storia, un si schizza una lingua. Storia di un mondo, vento di giustizia, ancora il suelo, si speglie piano piano in padre nazione, schiaccia democrazia, carpiglia o diritto, aggredisce umano. Non ci sapreranno, sparisceranno, non fuggerà, o soffio di ricorda, tanto smerzolerà. Soffia in un mondo, vento di giustizia, corre il suelo, si speglie piano piano, infame nazione, schiaccia democrazia, carpiglia un diritto, aggredisce umano. Soffia in un mondo, vento di giustizia, corre il suelo, si speglie piano piano, leva su mente e fiorisce la via, di cibo del si sa. Per sua democrazia